Arratsaldeko ordubiak Lyonetik 70 kilometrora dagoen Makon herrian. Frantziako poliziak izaskun lezaka atera du lehenik gauez atxilotu duten Mogo izeneko erresidentziatik. Joseba Iturbide ustezko bigarren etakideren txanda etorri da ondoren. Arazo bat baino gehiago izan dute Iturbide kotxe barruan sartzeko. Ordura arte espero genuena. Hortik aurrera zinezgaitza dena. Poliziak ahaztuta utzi du kalean ustezko etakidei atzemandako materiala. Ez bakarrik material informatikoa edo nortasun agiri faltsuak. Baita balak eta pistola bat bera ere. Pasadizo zelebre honek ez du Espainiako Barne Ministerioaren posamakaldu. Duela 2 urtetik, etaren zuzendaritzan kokatzen du lezaka, David Pla eta Iratxe Zorzabalekin batera. Hori bai, lehenak esperientzia handiagoa duela dio ministerioak ohar ofizialean, eta ez hori bakarrik. Izaskun lezakaren atxiloketak bere biziko garrantzia dauka, etaren alde arriskutsuena amaitu dela esan nahi duelako. Bera ordezkatu dezaketenek ez dute ez bere esperientziarik, ez da bere izaera violentorik ere. Lezaka omen da gainera, etaren borroka armatuari betirako amaiera eman zion komunikatua irakurri zuena. Jarraia ikata segiren aurkako auzian prozesatu zuten izaskun lezaka, baina ez zen epaiketan agertu, eta 2005an aurkitu eta atxilotzeko agindua eman zuen Auzitegi Nazionalak. Frantziak 7 urteko kartzela zigorra ezarri zion auzi IES-ean, Loirako departamentuan aurkitu zuten piso franko batean zerikusia zuelakoan. Joseba Iturbide aurretik ere atxilotu zuten, kasu honetan Donibane Loitzunen. Frantziak Espainiaratu egin zuen, baina 2010an libre geratu zen.